saio honetako azkeneko taldekideak ezagutzeko momentu ere iritsi zaigu. Leia ez da naia Imuntzo eta Belokiren kantuarekin datoz, dagoeneko txalo batzuk ere entzun ditugu hor, horrek esan nahi du dagoeneko deseatzen daudela hemen, ikusentzule batzuk behintzat euren ikuskizunaz gozatzeko, aurten lehenengo aldiz hartuko dute parte kantarin, eta entxegura guztia primeran ikasita etorri ziren. Ea orain, nola ateratzen zaien, seguru bikean txalo bero bat euren dako. Apa, kuadrilla! Hartu hor lekuak. Venga, txaloie! Herri txiki bateko anintzen, herri kirolen morroia. Leiaren maitalen gizua, ikutu nahi nuen goia. Neska kontuak ere taltzeko apustu eta horroia. Destinuak beran nahi ezalaudea, idatzik zidan idoia. Destinuak beran nahi ezalaudea, idatzik zidan idoia. Zainetan nuen, leiarako mina. Maitasun kontuan ikasi nuen, edela berdina. Zaietan nuen, leiarako mina. Denborarekin pasazitzen handiatzeko mina. Oso ondo, venga, txaloie! Neska bat eta zoratu nintzen, nola txoratu gainera. Gau eder batean esan zidan gure aldoa aztera. Ilargipean etxan gineta, belaunen ikiztagera. Ea zagra zerren estatu zen, neuzion nuen oianera. Ez nuen uste gaur iristerik zure hitzetan zuzentzea. Zainetan nuen, leiarako nina. Maitasun kontuan ikasi nuen, ez dela berdina. Zainetan nuen, leiarako nina. Denborarekin pasazitzen handiatzeko mina. Hori bai, venga, txaloie! Gozatzea eta zubitzea ere nabari ziren amaza. Gure ezkena modio gaua zen, gura modioa bazan. Maitasuna leia bihurtu zen, leia maitasuna etzan. Ameriketara alde dituen, ezin nuen ura jasan. Ameriketara alde dituen, ezin nuen ura jasan. Zainetan nuen, leiarako nina. Maitasun kontuan ikasi nuen, ez dela berdina. Zainetan nuen, leiarako nina. Denborarekin pasazitzen handiatzeko mina. Hori bai, venga, txaloie! Primeran! Beroa, oso ondo neskak, aurrera, aurrera, torri nirekin. Oso ondo. Bueno, esan beharra dugu, zuek ere bai Raulekin egon zaretela, ezta? Entzaiatzen. Bai, eta ondo? Ondo joan da, osea, klaseetan guztiok egon zarete praktikatzen edo. Ateratzen ginean ostiraletan eskolatik. Lauterdietatik bosterdietara. Beitu, osea, ostiralero. Oso ondo. Eta gero ere egun batean gure Mikelekin egin genuen dantza klasean. Beitu, oso ondo. Bueno, eta zelan da pauso hori? Deitzen duzue txik-txik. Eta nik hori ikasi nahi dut, aber, nola da? Nola da? Txik-txik. Ez dira zuek erakutziko? Txik-txik. Ez lotxatu orain. Horrelako zeo zer. Venga, egingo dugu danok batera. Venga, ba. Venga, bat, Ba. bi eta hiru, zelan. Bat, bi, Eta bestaldera. bat, Hori bi. da. Bueno, txalo bero Ope, bate, eh? Txalo. Oso ondo, neskak. Bai, hoxe, kumbia doinuekin agurtuko dugu saioa, hau izan ere primeran moldatu dira, hor, txik-txik pausu horrekin, bai, hoxe.